Orain zebra bidean eta horretan laguntzen digu 15ean behin, Saioa Garmendiak, Saioa Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Zer moduz gurpil zoro horretan, zuk esaten diguzun bezala, bizitza konstienteki bizitzen, asmatzen, ote du? Hortxe. Irakasleak berak, askotan horberak eren lanak, ez da esaten, errazago izaten baita egiten baino, ez da saioa. Mira, hori askotan esateiate, saioa zuk ondo kontrolatzeztu, oidana, eta ez. Nik ere lanketa baten behar dut, nire gizarte honetan bizi naiz, pertsona naiz, eta nire junite naiz, nahi gabe, danak jutegea, ez? Baina horrek ere laguntzen du, ez da, saioa? Zure bizipenetatik ere, ez? Zure haragitan bizi duzuna, gero, besteia saltzerako garaian ere, horrek, plus bat ematen du, ez da? Bai, nik beti esaten diet, eta nik uste ez, asko launtzeu, ni nire bizipenak behaiekin partekatzea, eta kontuatzea beraiek ere, nik ere nire lanketain behar detela, eta pertsona naizela, eta arazoak ditu dela, eta danak bezala, naizela hemen ez dakitzer, danak bezala, bai, bizitza idealik ez dago, ez da, saioa? Hori da. Saioa, astero ekartzen diguzu edo saioero esango dugu, esan da gai interesgarri bat, eta gaurkorako proposatu diguzuna ere, nik uste dut entzulei gustatuko zaiela edo interesa piztuko diela pentsamentu hausnarkarien inguruan hitz egin nahi diguzu gaurkoan saioa. Hasteko berba, definitzetik hasiko gara zer diren alegia, pentsamentu hausnarkariak? Bale, zer dia pentsamentu hausnarkariak edo rumiantes esaten dana erderaz, bai? Hauek dia pentsamentu burun bueltaka dazkaunak. Hortxe, gelditu gabe daudenak, bai? Ota fuego, rollo bat bezala, rakatakataka, hortxe, bueltaka, bai? Noiz agertzeia, zatik azaltzen zizkiu, orokorrian kezka badaukaunian, ez? Bu kezkauta gaudenian, zeite deu. Hortxe, bueltaka, ez? Hoi da, ez? Pentsamentu hausnarkariak, hoi editze zaie, ez? Hortxe, burun ditugunak, eta ez dakiunak nola gehatu, ez? Eta denbora guztia, bueltaka, ez? Rollo bat bezala. Buklean, hor, ez da? Hori da, bukle batean, dazkaunak, ez? Hoi edia, ez? Ez da kasualidade ez da ere, saioa pentsamentu hausnarkari hauek ze momentutan agertzen zaizkigun noiz, ez da? Ze ohikoan tentsio momentutan izaten da, edo ez dakit edo zer gertatuko te den ez dakigunean, edo horrelako momentu, izaten dira, ez? Bat nahiko zaurgarri sentitzen den momentuetan, ez da? Bai, adibidez, batez ere kezkatuta gaudenean, daukaunean gai bat, edo arazo bat daukagunean, eta ez dakigu zer egin, batez ere egoera horietan, etortze zaigu, ez? Eta hor dazkau denbora guztia bueltak ematen, eta ez gea gai, ez? Gehatzeko, eta ez dakigu zein, ez? Pentsamentu hauekin, baino nekatzei gute pila bat, ez? Hortxe daudelako, ez? Orduan, batez ere kezka bat daukaunean, arazo handi bat daukaunean, hortxe etortzeia, ez? Bata ez zian atzetikan, eta hortxe dazkau demora guztia, bueltaka. Eta zer ekartzen digu, bueltaka aritze horrek, zer sortzen dute guregan pentsamentu hauek, hausnarkari hauek? Ondo eza bat. Lehenik eta bain ondo eza, ez? Negatibotasun bat sortzeigu, ez? Hortxe bueltaka izatiak eta ez zinkendu izana, ekartzegu ondo eza bat, ez? Emozio desatxe inak, eragite izkigu, ez? Deno komentatu etena, neke fizikua oso nekagarria da, ez? Horre ukitzia behin da berriz da, benga, ez? Da segi, eta nahi gehatzia, porque zenek ez ditu nahi gelditu pentsamentu hauetanak, baina ez gehagai askotan, ez? Hauek gehatzeko, ez? Zekartzeigu, estresa handia, ansiedade handia, ez? Honek ere, idei horiek, kezka horiek, arazo hori behin da berriz hor, pentsamendu horiek bueltak izatea, ez? Entxiluak hartzeigu, ez? Eta estresa eta ansiedade hori, handitu teitu, ez? Zeitegu, eukitzea pentsamentu horiek, ekartzeiguna da, arreta galtzea beste zenbait gauzetan edo gaietan, bai? Ze gaude horiekin jota fuego, ez? Orduan, hori ekartzeigu askotan, eta hau da nare eukideu zeurazki, lo ezinin. Zenbatetan jungea oera, eta ez da egunean zehar ez ditugula, baizik eta egunean zehar gu distraituta bizigea.
bai, gure beti ezate piloto automatikon tanguaz, eta distraituta gaude, ditugun gauzekin, teknologiakin, telebistakin, bai, gauza asko kintze gertatzea, horra jute geanian, ematen du, distrazio horiek gehatu iteia, baina gure burua ez da gehatzen, eta gure pentsamendua hor jarraitzen ez. Orduan, kostaitez zaigu lo hartzea, ez? Eta hor txaztegea girata vuelta horian, ez? Erabakiak hartzea oztopatzeigu. Zatik, ez deu garbi ikusten, hor nola ditugun bueltaka eta bueltaka, bai? Azkenian izten bide bat, erabaki bat hartzeko aurrea, batzea edo zer egin, kostaitez zaigure, bai, ez? Orduan, garrantzitsua da, haue jakitean nola gehatu. Porque ez baitu gehatzen, pixka kaosa da, ez? Untena burun eukitzen. Nik ezate, oiana dala pixka bat, oia espresa bezala, ez? Hortxe, pila bat, ez? Gauza burun, eta ez badeu gehatzen, zaila da, ez? Ikustea zer da ongarbi, ez? Garrantzitsua da geratzea, baina ez da erraza izaten, baina badaude moduak, badaude teknikak horretan lagundu gaitzaketenak, ez? Badago zer eginik, pentsamentu geldiezin hoiei, itxuraz geldiezina diren hoiei nolabaiteko balazta bat jartzeko saioa, horixe, interesgarriena, ez da? Batetik lehenengo puntua hori, identifikatzea, ez? Ze goratan gauden, eta horretan erori garela, eta gero, zer egin dezakegun hori geldiarazteko eta blokeo gora horretatik ateratzeko. Ze aukera ditugu, saioa? Ze aukera, beti esateten bezala, piloto automatiko hortatik atera, eta modu kontziente batian jarri, bai? Nola arnazketa kontzientearen bidez, edo mindfulnessa, edo meditazioen bidez, bai? Horre jartzezu hemen eta orain, dakiela hora esatean beti, entzun deula asko, bestera bada kontuatzea ze pentsamentu ditugun, eta pentsamentu hori gelditzea. Ni modu inkonstiente batean baldimani joa, piloto automatiko batian, oian naiz kontuatzen. Ze pentsamentu ditudan horratikan, konstientego izan behar dugu, bai. Nola gehatu? Ni pentsamentu bat hor baldin bakat, imaginatu kezka badaukatela eta pentsamentu hor bat bueltaka, zein behar dut? Adibidez, hitz bat. Bale. Edo, nizarrakit, stop, edo, kitxo, bai? Jada, konstiente izan, ez, pentsamendu dakat eta moztu indiar dut, bai? Azkenian, hitz bat horrelako erabiltzen baldin bada eta, gehatzeko era bat, bai? Beste gauza bat egin daitekena, eta nik aholkatzetena ere da, jarri, eseri momentu bat. Jarri hartu denbora, eta esan, nik zer daukat burun. Venga, hau, pam, zer da? Bueltaka dazkatzen zeintzu dira, bueltaka dazkatzen pentsamentu horiek, hauek, bai? Tarte bat hartu, eukidearrian denbora guzti jau bueltaka, jarri, tarte bat hartu eta jarri papel batian zer dakaten. Bai, horrekin goizu, garbillo ikustea. Bestera bada, hitzain bidez, adieraztea. Bai? Edo, nik adibidez, ez dakitzuk hau itezu, baina nik taldetan lan eiteten jendiarekin esaten diet, ez da? Nik asko erabiltzen dut, WhatsAppa, bai? Baina WhatsAppa ni. Eta agian, imaginatu, kezka badaukatela, ez? Eta hor grabatzet. Eta gero entzuteten nian, bai? Kontuatzen zeare, bai? Ostra, hau, vale, edo hola, edo beste era, edo ez, igual ez da inbesteako, edo bai. Bada pixka despertsonalizatzeko modu bat, ez da? Hori da, bai? Eta niko gomendatzen dut, hasiera, noski, nola sentitze geha, pixkat, ez? Arrotz. Bai. Baina gero, oitzezean ian, bada erabat, oso nola bizi gaina azkar da, oso nahi asko gustatzen zait, bai? Eta gero ze tonotan izaten dugu, baduka bere alde ona, nahi asko gustatzen zait. Edo bestela betiko bizita guztik egin deuna, lagun hon bati kontatu, zer gertatzen zaigun, ez? Zenbatetan egin dugu hau, askotan, ez? Beste asko gustatzen ditena ere da idatzi. Zer dakagun hor buruan, zer pentsamentu ditugun idatzi. Berdina, nik idazte baldin badet, garbi ikustetelako, ez? Zer dan, da ona, bai? Eta gauza da burun neukitzia, eta bestia da idatzita
papel batean ikustea, garbile ikuste deu. Nola gehatu dezake pentsamentu hauek ere, gustoko dakaten zer iten, edo musika entzun, edo liburu bat hartu eta irakurri. Hasieran horre ongoia, baina gero, juningo zaigu, bai? Arreta, hor jarri beharrian, egon beharrian pentsamentu horietan, buitu ingo zaigu, liburu bat irakurtzen baldin bagaude, historia hortan sartuko gea, bai? Eta horrek, asko launtzeu, edo guztokoa dakat korrika itea, korrika itea, hor jartzetarreta, horreken launduko, bai? Hori, guztoko ituten gauzak iten ere, da beste modu bat, arreta hori, onbiarrian horri behira, ez? Distraituta gaude, guztoko ditugun gauzak iten, eta arreta beste erabatea jartze dugu, edo beste plan batian, korrika baldin bago hor, irakurtzen baldin bago irakurtzen, eta hemen ditugun pentsamendua eusnarkeri horiek, ez diguan beste kasu egiten, ez? Tira, aukerak baditugu hortaz, garrantzitsua ez, bat ohartzea, bukle horretan dagoela, eta momentuaren arabera, ez da, bakoitzari gehien laguntzen diona, ez? Izan daitekezuk ondo esan bezala idatziz, edo idatziz jartzea, edo norberari, zuk esan bezala WhatsApp mezu eri bidaltzea, izan daiteke bestelako parentesi bat zabaltzen saiatzea, musikaren bitartez, edo literaturaren bitartez, edo jarduera fisikoaren bitartez ere bai, eta zuk esan duzuna eta hori ere asko gustatu zaite, betidanik egin izan dena, eta askotan kosta egiten zaiguna edo errepara ematen diguna, baina dela laguntza eskatzea, ez da? Ondo jakin, nori eskatzera zazen laguntza hori, baina izan ezkero, ez da? Eta izaten dugu, oikoan, eskua dulzatzeko prest dagoenik inguruan, laguntza eskatu, ez? Hori da, eta laguntza guri eskatzei gutenean, guk laguntza guztua laguntze dugu, albaldin badeu behintzat, bai? Ze garrantzitsua da, guk ere, laguntza behar degunean, laguntza hori eskatzea, ez? Zenian, eman, eta jaso, nik esatet, emateko, nik ere jasoin behar dut. Ez dela, zaila da, ematea bakarrik, ez? Beti eman, jasore egin behar dugu, ez? Orduan. Eta gero, oiana, ez dakit, zerutuko zaizun, leno, aipatu dut, ez? Idatzi, ez? Pentsamentu horiek, ariketa eta direz, errexada egiteko, nola, nik ingo nuke dazkaten pentsamentu horiek, bueltaka dazkatenak jarri, bai? Taka idatzi, gero, zer sentiarazte izute pentsamentu horiek, eta horietatik zeintzu dia garrantzitsuak, ze askotan, buruan ditugun pentsamendu hausnarkari hauek, danak ez dia garrantzitsuak. Batzuk garrantzitsua dira, beste batzuk ez, orduan garbi ikustea, honek garrantzia du, bai, ez, erabatea edo bestea jokatzen duzu, ez? Eta hori, ezako lanketa politia da, nahi du nakiteko ere, Nikola planteatuko nuke, beste aukera bat, egiteko. Ariketa hori ere egin dezakegu, ez dakit, besterik egitu nahi duzun, ze batzutan, gustatzen zaizu, ez? Isteko baita ere alako gomendio borobil bat ematea ere, saioa, ez dakit, pentsamentu hausnarkarien inguruan, alako axiomari bota beharrote diguzun, edo... Bueno, ni bakarrik kontuatzeko, ez? Beti zer dakaunian hor, ezin baldin badeu zerbait pentsamentu horri utzi pentsatziaz, ala zer kezkatzei gula, ez? Orduan, gonbidatzei zuet, lasai jarri, konstienteki hartu, kontuatu zer dan burundakaun hau, eta, garbi ikuste dunean, eten bide bat, saiatzea ematea, ez? Eta eukibiarrian horretan bueltaka, jarri lazai, eta konstientego azkenian oiana, ikasi, osaiatu, bizitzen, kontuatzeko, benetan, zer dan sentitze deuna, eta ditugun pentsamentu horiek, ez? Así que, bukatzeko, saiatu, egunero, pixkat, kontzientego bizitzen. Hortxe dago gakoa. Saio Garmende, mila esker gurekin izateagatik beste batez, laizter, aste santoko porraketa ere hortxe ditugu bueltan, eta hor atxeden hartzen utziko dizugu, baina bueltan hementxe izango gaituzu berriz erate joka, Oso ondo, eskerrik asko. Aio. Aio.